Txango mango, gura aurra nongo, gura aurra guretako, tirritako tarratako, purrut, purrut, purrut. Matxinen dako! Matxin, nik antzeko bertze batakit, ikasi nahi duzu? Bai? Bai, noski, bai. Bota. Ongi da, zuk hankatxoak mugitu panpinari. Tira, ondo da? Xangolo, mangolo, aura onongo, ona bada guretako, eta gaiztoa bada markalaingo. Ez dudala beharrik, baditu dala franko. Orduan, putzuan beki botatzeko. Bai polita, katxaze polita hori. Bai, Matxin, eta eskuekin jolasteko bertze bat ere badakit. Bai? Nola da? Begira, hartu panpina magalean zuri begira. Eta eskuekin zure aurpegia lazandu behar duzu. Baina marrau erratean, laztana kolpetxo bihurtuko da. Ados? Ados? Ez nuen bajo lasau ezagutzen? Ez? Nola da kantua? Ea. Katu misi marrau laratzean gotxi, bere bostumeak ondotik, 6. xabelean, ongi pixka bat magalean, marrau. Bai polita hau ere, katxa. Tira, hain beste jolas, ja berandu da. Lo egiteko ordua, katxa. Ez. Matxin, itxoin pixka bat oraindik ez naiz lokale. Nik ere egin nago. Matxin, mesedez, ipuintxo bat kontatuko didazu. Mexe. Puntxo bat bakarrik, bat, Bai. Ondo, tira. Bueno, aspaldian, aurrak ez ziren ospitalean jaiotzen. Baizik eta etxeetan. Herrietan, etxeetan. Historia hau lami batekin hasten da. Lami hau erditze hartzegoen. Eta beste lamiei laguntza eskatu zien, hori, emagin baten bila joateko. Lamiak bertara joan ziren, eta Iturengo, Barbeneko, etxeko Andrearen gana joan ziren ze bazekiten bera emagina zela. Berarekin batera basoan zehar sartu ziren, eta ibaira iritsi ziren. Orduan lamiak makiltxo bat hartu, urari golpe bat eman, plas! Eta ura bitan zabaldu zen. Eskailera bat agertu zen, eta bertan bera joan ziren. Eskailerak jaitsi zituzten denok batera. Orduan emakumea konturatu zen, dena urrezkoa zela. Oi, ama, esan zuen, dena urrezkoa, ze polita. Eta lamiek ogi pusketa bat eman zioten zerbait jateko. Eta ogia, txuri. Etxeko Andre horrek, pixka bajan eta gorde egin zuen gero etxean erakusteko. Orduan, lamiari erditzen lagundu, eta beste lamiek sari bezala, xarrantxa bat eman zioten. Baina urrezko xarrantxa. Bakizu zer den xarrantxa? Lio aria egiteko erabiltzen zen lehen, baina urrezkoa zen. Eta horrek, balio handia zeukan. Beraz, emakumea, bueltan joan zen etxera. Lamiek, plash! Urari golpe bat eman makilarekin, baina ura ezen zabaldu. Eta esan zioten, guk eman dizuguna, baina zerbait gehiago hartu duzuzuk, Emakumeak orduan lotxatuta, ogia atera zuen poltsikotik, eta orduan zabaldu zela eskailera agertu zen, eta joan zen gora, lamiak atzetik. Eta esan zioten, etxeraino joango gara zurekin. Bada ere, ze gaua da. Baina ezin duzu atzera begiratu. Emakumeak gogoa zeukan atzera begiratzeko, baina aurrera egin zuen. Baina bapatean bere atzean musika entzuten hasi zen, eta argi politak eta dizdirak, eta... Baina aurrera egin zuen. Etxera iritsi zenean, atea zabaldu, hanka bat etxean sartu, eta bira egin zuenean ikusteko, zer zegoen atzean, xarrantxaren erdia desagertu egin zen. Xum! Orduan, bapatean bildurtu eta pum! Atea itxi, eta xarrantxa erdiarekin gelditu zen. Baina, urre horrekin, garai haietan, etxe ugari erosi zituen eta oso ondo bizi izan zen. Ara! Ni itxunen izan naiz, eta badakit etxe hori zein den, Matxin.
Abai? Pai, ze historio polita. Bertze bat kontatuko didazu. Ez. Katxalin, orain berandu da, tira. Ni logale naiz. Makin. Lo egiteko garaia da, Katxalin. Makin, kontatu bertze bat, mesedez. Ez. Makin. Lere egin nago, Katxalin. Tira, egin dezakun lo. Ez! Makin! Esnatu! Makin! Katxalin, pasatu gabon. Ez! Utzi da zupakean lo egiten, Katxalin. Makin! Jo! Ezin dut lokartu eta losako gelditu zara. Tira, ondo da, etorri. Mi montzi putz, etorri, ona. Ai, ze kopeta. Horrela lasaituko nahi. Ze kopeta daukazun, Deabru hori. Pixkatxo bai, ez da. Bai, ez duzu erremediorik, Badakizu ze kantu gustatzen zaidan lasaitzeko? Txantxarantxana. Abestuko dugu. Tira, horrek lo egiten laguntzen badizu, ondo. Horra. Jana nire laztana, ez egin horik basoan. Eiztaritxoak emango zaitu, erbia zarela koan. Jana, nire laztana, ez egin lorik basoan. Eiztaritxoak emango zaitu, erbia zarela koan. Ze polita den. Hau duk, hau. Hau zurrunga baten, eta ni? Eta ni orain begiak zabalik ezin lorik egin? Posible ez. Gainera, azeriak begiak zabalik egiten dutelo. Hau bildurra. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.